arratsaldea zen, futbolean ari nintzen lagunekin. Halako batean, amonak dei egin zidan. Peter, etorri laster. Asko saiatzen da, eta mutil argia da gainera. Amonak irribarre egin zidan. Oso mutil ona da, gaitu zuen irakaslea. Batxile instituto nagusia joateko moduan dago, baina horretarako azterketa bat pasa behar du. Zer, nahi aldutu bide zitutera joateak? Ere balio du azterketak, erantzun zuen irakasleak. Eta beka duenak ez du eskola pagatu behar. Amar beka eman. Esan zuen honek. Zu Peter etorri bihar nire etxera eta esango dizu nolakoa den azterketa. Eskolari. Baserriko lanetan laguntzen nuen gogor eta lagunekin jolasean ere ibiltzen nintzen. Egun batean ordea, irakaslea agertu zen berriro etxean. Haren bata, zentre bizi, nera joan behar genuen. Dezenari eman dion txartela. Itxarunean ben esan zigun. Handik laster itzuli eta esan zigun. Etorri mesedez. Ez erantzun zion arduran. Hori eskolako gastuen erdia pagatzeko da. Eta niri ez egin oiurik. Atxoa, esan garbi eskolara etorriko da mutila bai ala ez. Badutxa dela bat erreka ondoa. Hemen di kilometro batera dago nontxudora bera. Hora zenan egozi bizitkin. Arratxalde batean unaren errearen historia kontatzen du gizon zahar horrek, oso polita da. Batean ordea aldatu egin zen irakaslea. Idatzi nuen historia. Ez nuen kopiatu zu ikusi zenuen zer egin behar dut orain berriro institutura hautxe zegoen gure txabona. Baina eta aurrera egin du, ari izaba. Bereala, publiko, emaiz eta berriro. Ez irik egin, etxan ireki eta irakorri amona. Gutun bat zuretzak, gutun bat nirentzak, esan zinu dut, eta zuk irakorriko dirazu. Bilek egin zuen. Zerbure bilo bat dela eta irazen dizu gutuna. Oso pozik gaude berri. Mutila dugu laguntza ezela, beste gastuetarako. Gutuna honen barruan, berrogeita mar libera biratzen dizkizuri. Har ezazun nire agurrik zintzoena. Berrogeita mar libera? Zer, institutora joaten nintzen. Tekekarri zuen atzo arratsaldean. Gutula ireki eta irakurtzen hasi nintzen. Ja, zer egin behar nuen? Zen korrika. Antxe zen dere, gutuna irakurri nion. Zer egingo dut? Esan nien oiuka. Gaur bertan joan behar duz ferozera. Zer erantzen zuen. Baratzen nien bilen atzo paseatzen. Zure institutu nagusia zogoratu eta